Begiraren zeregina nagusiki prestakuntza eta aholkularitza ematea eta sensibilizazioa eta ikertzea da, baina horretaz gainera herritarrek publizitatearen eta komunikazioaren eremuetan antzeman dituzten eduki eta mezu sexisten inguruko kexak jasotzeko eta tramitatzeko bidea ere izan da. Aurten, gailu mugikorretarako aplikazio bat aurkeztu dugu kexen bidalketa errazteko. APP begira ezagutuko duzue. Iaz jasotako kexa gehienak honako gaien buruzkoak izan ziren. Estereotipo eta rolen indartzea, gaztetasunarengatik, argaltasunarekin eta gorputzaren perfekzioarekin, zerikusia duen edertasun eredu bakarra aurkeztea, komunikazioaren arloan, horrez gain, kexa gehienak gizon emakumeen presentziaren desorekari buruzkoak izan dira, emakumeen ikusezintasunari buruzkoak eta baita emakume eta gizonen irudi estereotipatuen ingurukoak.